Bueno, hau argazki bere ikusten dugune da nire bulegu izendana, 20 urtien, Kortesuiko alkate moduen. Da, bueno, nik utizilapetzen dut 20 urte eta bera amaitu zen, da hori nire bidara eta beste bat ekartzeko, ero. Bai, baina Kortesuiko alkate izan aurretik, Gernikan zinegotzi emon zendu zen urte batzuk? Bai, hori Francisco Caudillo hile gero lehenengo autoskundeetan, zinegotzi Gerniken hori jen, eta alkalde pedaneo deritxona, Kortesuiko bai batera, ezta? Eta gero beste urtebi alkalde pedaneo, da beste urtebi gestorako lehendakaria. Eta gero 20 urte, hori alkate. Zelan bururatu jatzun, mundu horretan edo politika munduan sartzea? Bueno, ni politikoe neuen inoiz izen da, honbe kontizu, nahi sentiduten ni beti izan dut. Beste persona bateristako labetu bihar, ze partidu politikoan, ze kolorekudan, ez nungudan, zelakudan personie. Ezta? Da, bueno, nik esan dozien, neuen listen guteko, eta sartu niken hor, listen Gerniken, EAJ-tik, eta orduen, gu bosterri hon giken, Gernikeri anozio dute, lehen zanten moduen, Frankon temporan. Eta guk eskatu askatasuna. Gernikaz negoziazio batzuk egin, honien, onduin amaitugun, lagun moduen, ez da zetan errealizariken berik, gero be onduruten dize. Bosterriek Gernikeko udaletziaz, da, lehen izen gari nortasune, ze beti izen gari herrizia lehen be. Guk seguru dakigu, bai ez urteko da bena, desan ezin hori, eta gu pres-presdeko, pentseu hain seguru bak gauzen, harin jautiteko ia txampana prestaben zelebratako. Eta zu, hainbeste urtetan izan zara zereko elkate, Kortesuiko elkate, eta sekula txakurra handi bat ez duzu kobratu. Hori inozu. Ez doko breu, ez sueldorik, ez dietarik, ez kilometrajerik, ez doko breu. Txartu dut egin baduten. Nik eukitelez profesionio bat librie, neure negozioa, erretegie, orduen erik pentsaten eman, ez tekotela zetan kobro biherrik, eta edo zen bat ordu sartun, ibili, bueno... Eta askotan, bideia bez eure kontura induzuz, nahiz eta aurrin izan, ez atatako Boliviara? Bai, neure konture, Boliviara bakarrik ez, Boliviara barik, Argentinara, jumitzenien Lujanera nahitasune egiteko, pleno baten aprobeta hon ziren, espanazen narratuten 3.000 bezeta, eta nagoen kobro. Nire imaztik esatezten, nire handriek kartel bat ebin, bilbitela, tonto, alkate tonto bine, lepune bilbitela, ez dela bari merezidu. Baina, bueno, hola txedit gauzek, egitxek ez teko bidea baino. Zuk beti izan duzu, herriaren alde egitea izan dela zure helburu nagusia. Bai, nik beti herrien alde inot, etxo dengo, alkati izen da herrien kontra hori bakarrik, nik ez da batek egiten badaben, baina herrien kontra egitiek modu asko dauz, diru epoltziko neruti, herriko diru, hori behar herrien kontra egiti, Kortesuik batez be leku biditu oso ezagunak, Santimamine eta Oma. Eta Omako basoa gaur egun dagoen moduan egotearen erruduna, komatxo artean, zeu zarela entzun dut. Alan de guzti bezuk Ibarrolarekin ez daukazu hartu mononik? Bueno, nik Ibarrolarekin temporatan eukidot, hartu mono eukidot. Baina, egun baten, ez daike, zergaitik, ez zien emaztik gaitzen dugu, beti izan dugu, da Radio Popularren, kirzonak ezabatzen egaitik. Orduen, normala da, niri dituztin Radio Populartik, eta... Izilik ez nien geldituko. Ez, izilik ez, nik los puntos soberrasi ez da moduen, da nik ez daman politikari zerberik barik, zelan hartun dugu nara menarrarien, zelan jenti jateko eta emote izentoren, ze orduen biharrezin eukiban orduen, gaur ez teukiko biharrezin, bai orduen biharrezin eukiban, da gero, hori pasazan edikona, ez doztek izabarpeia behituten, eta hortxe amaitu zen. 20 urte alkatetzan egin da gero, zeurika buz itxizen duen, ala bat ematek esan dutzu, Marko, nahikoa da. Ez neure gogoz. Itxineman neure gogoz. 20 urtetak, gero, aparte una zenak eta, nahiku dala, eta itxinen zuen, eta gero, Opa! Hombre, txomi! Gai, zer? Da gero, hemen dugu alkate barrie, da bida modukue. Bueno, bida modukoa edo. Bida modukue. Bueno, zeuk aukeratutako izango da, seguro. Bueno, bai, zei gero, Tuderik ez. Tuderik ez. Beronek esan da derrigor, zeuk izimizur alkati eta holan, netzen egone
gogo handiz llegaz, baina oneri izanari kasu bitzako. Bueno, zelan lortu dago Markok, laureun bat biztanle dituen herri bat hain famatu egitea? Bueno, Marko, danotak izendak izena trebia. Edonorako prest, edozetarako prest. Gero, zer zer ikusten da beni gentie postuko da bena, edozer goza organizetako, beti han egon da. Zara nonora, eta kortezubikoan az, da, hombre, Marko, nahi ba, da, garatzera pentsetan, da honek gizonak zelan ezetzen du, Marko. Da, batak gauza bategaitik, beste bategaitik, baina gatxada, zain ibilide asko, zegaitik ezetzen dauen mundu guztizen Marko. Zuk bera gandik zarrik hasi oso? Hombre, gauza bat, herritxarra gandik urran egoti. Eta hainbeste urtetan egindakoetatik danburen bat, gelditzen jatzu? Nik egona zen denboran hemen alkate, ez du, inoiz ezer prometidu. Guk egiten dugune, izetetan, guk deko guztie, honixe gauz egiteko errezen, honek 4 urtietan. Egingo du, alegine, egiten. Da, ze da, beti ino guzeu zer egizeu. Da, orduan, errezek ikusik jende hori, zen gozu, motu zuen, eta horrela segidu bir. Marko, jente asko eta asko ez da gogoratuko, baina zuk ekinaren ekinez aldaketa handi bat lortu zenduan bere sasoian. Esate baterako, orduan, ume bat gurutzetan jaio eskero, Barakaldoko semea zan. Naiz eta Barakaldorekin ezelango zerikusirik ez euki. Bueno, hori aldatzea lortu zendun, zer dela eta bururatu jatzun, nork eraginda. Hori esango dut zelan izan. Etorrazten neuri udaletzera, traki naula, etorrazten herriko emazte bat, andra bat, da etorrazten begitxu Marko. Gauze bat esan bizut, nik hemen barruen dekot umeder bat. Asko gurudenik, ondo urtetik asko gurubiziko tetu niri ubiri, normala da moduen, baina hau asile, hau mie, doi moduen azten hemen nire tripe barruen, asile eran je kortezubin. Azten doie kortezubin. Nik ez dekot Barakaldo kontra zer bez. Zegaitik izin bidu Barakaldokoe. Bombilo bat biztu hartzen, esan da bane, honek, errazo egiteko zu? Bueno, hau manos a la obra. Hau hasi bidara biherrien, Antoni idazkari, egun bi barru preparu pleno extraordinario bat, eta hau eskabidie, enbidako, Madrilera. Bota gurin, mamonozin, Euskal Diputagoari, Ana Sagartzi, Vallejo, Joseba Zubia eta konpaineri, eta horreri izan duzien, honegaz biherrein, hemen hau de botatzeranik Kongresoko presidentiri, edo Ministerio de Justiziari, eta sorpresa bat izin zen, orduen Enrique Mujica, egon zen, Ministro de Justizia. Aixo, Marko. Hola, ¿qué hay? Hola, Marko. Zer? Gogoratzen zara? Hola, hori, hombre, Xavi, ¿qué hay? ¿Qué pasa? Zer modu? Haupa, postena zautzen. Gogoratzen zara, Marko? Bai, hombre, hori. Egun aztan. Lehenengo umea? Bai, lehenengo umea, behiu. Xabier Arribaltzaga? Bai, Arribaltzagan. Bueno, eta horrek ez eban kortezubeirako bakarri balio, horrek Espainia osorako balio ben? Ez, horrek balio eseman, estadu guztiriko. Hoxe ba. Orduen, nik astebete osoa inaban, handik gero, horrek urte banien presa guztien, astebete osoa inaban, telefonotik eskaitie udaletzien, leku guztietatik deike, mundu guztiek, eskerrak emoten hori legie aproba zalako. Alanda guzti bezu, Felix Ponsekin egon zinen, eta uste dut eskerrak emotera joan zinela, ara, ezta? Bai, Felix Ponsei eskerrak emoten juriken, eta gero erun otzon... Opari bat eron zuen. Opari bat eron otzon, zenigi harina enteratu nintzen, zer guztien entakon, da orain 200 urteko zeramika euskaldun bet, oieria zen, blankak eginekue, emonotzon, da gero esan duztien zelan roi-roizet, emon banotzen baino, Ilusio handio. Ilusio handio. Nik eskerrak emonotzen, señor presidente,
muchas gracias no solamente en las parejas de Cortezuy ni de Euskadi, sino de todo el Estado. Orduan beran kontestatzen izan, señor alcalde, ha sido usted el único alcalde que ha sabido agradecer algo de lo poco que hacemos bien. Bueno, eta zuentzat, Laura, Javier, Xavier, zer izan zan hori? Oso posgarriz, Azken baten norberaz, da nun jaiatzen den puntualki nongoa dan baizik, eta gu Kortezuitarrak sentitzen ginen, asko berazago izan zen guretzako udaletxean registratuta den, eta gaina sentitzen gara Kortezuitarrak, orduan nun jaioa, Kortezui. Xavier, bueno, zu ezin horretaz konturatuko, baina urtia pasauta gero, zer datorkizu burura? Ni, arro, untxe lagunen eurrin da beti izaten lehenengoa nazela, eurek ez dixen inoz lehenengoak, ezetan antza. Eu ja banaz. Txerrindula dizidala, Jaixo eta ja irabazi lehenengoa, Kortezuin. Hori, anoka da esan. Baina hori beste batzuk meritua da. Bizikletan irabazten duzuna, zeure meritu izango da, seguru asko. Baina hori Markoren meritua da. Bai, klaru da, eskertzekoa da. Marko, zusekula ezara izan, eskutuan ibiltzekoa, beti aurpegia emotekoa. Bai. Eta insumisoen arazoan, edo objektoren arazoan eta aurrean ibili zinen. Zergaitik erabaki zendun horretan sartzea? Bueno, ikusi gira, niñok soldadu estabenak gure derrigorrez, da, nik hori apoiiten aban beti, da, ezorten da zeren ordune, batzu, eurek insumisoa izango da bela, beste batzu, objektore ingo da bela, da nik apoiiten bat atzein bestie, obligatu inori bizile join. En un Estado de Derecho, democracia y libertad, no se puede obligar a ningún ciudadano a ser nada. Ni a ir a la mili, ni ser policía, ni ser ertzaintza, ni carpintero, ni ingeniero, ni médico. Da, nik horren ganien esan dizu, nik insumiso bat kartzelara zigorra montzina basoriko kartzelan lo eitxiko, ez da izan baden porran izan, eta neuk eskondu behinaban, hori, Iñaki Porras, eta orduen, neu, junien bera junzan, egunien eta momentuen, junien neu, eskrito bateaz, udalezetik, neu prestatuten azela, juteko beran ordez, kartzelara lo eitxen. Orduen, sartu nien barrure, destinatie, da egon egin zuzendariaz, bertako zuzendariaz. Eta, erak esazten eula berba, ordu erdi doin naban beraz, prensi pentsete ban, sartu doztila barrure, da itxera egin hori nio kampuen, eta orduen, erak esazten, señor alcalde, encantado de conocerle personalmente, ya le conocía de oídas y de la prensa y tal, pero tengo el hotel lleno. Me parece que usted es mejor para tenerle fuera que no dentro. De todas formas, si usted quiere pasar... ¡Hombre! ¿Qué hay? Marco. ¿Qué hay? Hola. 72 horas. Iñaki, ¿qué hay? ¿Sí, Javi? Hementxe ba. Muy bien. Bueno, kontatzen zabizen historia, honekin daukaz ikusi, ezta? Bai, Iñaki Porras da hori... Javi. Gero, berak esan dozten, horrela esaten, zuzendarizek kartzelakuek, gure baduzun egonez, si quieres estar 72 horas, en los que saben de quién, aquí dentro, pues me pegas a mí un puñetazo o a un ertzaña que está ahí, y entonces, pero mientras tanto, pues ya sabes tú que si una orden judicial, hori que yo bizan, injarraiteko eta gente, ikusi ditzen, apoietako, hau, gente, bakotxa bera guedena izena, da gero, hemen daun hau, Javi, pies cabos. Bilotzi badekon, edo kontzentziri badekon ministro de Defensa Vargasek, gure mutile Javi, soldadutea erungu duzkune, derrigorrez zetan erun bierrik estekona, beran deformazioaz, pies cabos, urte guztien zapatilegaz, deporte kiroletako zapatilegaz ebilbidamena, ezin jau ibili zapatagaz, ez botagaz, itxi ditzula bakean. Honen ordez juteko eskeritugaz, gureien koronelaz, gureien Madrilen Ministerio de Defensara. Neu juteko, beran ordez, neu juteko. Itxura darrako guzen duzu, berro eta marrutekin soldadu. Bueno, gero esakutzu, bera zezantzonango kapitán de corbata, que dodana, lagu que... ¿Cómo vienes tú a... ¿Cómo vienes tú a la mili, Javier? ¿Cómo no viene tu alcalde a la... Oxe. Hori horretazik bizan, gero, hau juntzuan soldadutzera, ez juteko sanoturik, ez juteko baina... Junatzen, bai. Eta? Soldadutza osoa egin zendunez? Bai, behatzi jebete. Bai, ondo trazeta, ondo trazeta. Bai, behatzi jebete ginauen. Eta zuk, Iñaki? Ze, Marko? Iñaki, lo kartzelan. Bai, Marko nahi du joan kartxela niren partez. Bai. Basauri, kartxela Basauri, empezar, eta Marko esan du, kaber non dago el director. Eta horiek, esaten hori director, vecino baina lehen, inaz alkatia eta dineko responsabilidad kartxela joaten. Baina, ezen duen denbora egin kartzelan zuk.
Ez, ordu erdi. Ordu erdi. Beran despatxuen ordu erdi. Eta zuk? Zema Nik denbora apurtxo begeiago. Urte Urte bat eta erdi. Urte bat eta erdi? Bai. Lehen hilabete bat, apurtxo begeiago, primer grado barruen, eta gero tercer grado. Bueno, dana dela, Insumiso gehiago. eskertzeko izango da alkate batek bere burua eskaintzea, bai zure alde, Bai, importante da, importante da. Eskertzeko da, bai. Ez alen derecho egon da, estado derecho baten, esate bien moduen, hor politikuek, da demokrazi bet, eta askatasun baten, zilei obligatu persona bateri, soldadu izetie, ingeniero izetie, mediku izetie, zarautza izetie, ezer, zilei obligu. Bueno, segun dinon legi, horre legi, badakizun di baten da ben, porre forro de. Bai. Hankartetik. Garbi izan da. Bai, hankartetik. Bueno, edo modutan, Marko, posik egotekoa da. Zate baterako hemen, bost herritar, hainbat urte geroago eskerrak emoten. Orgullo handi hori. Hoxe ba, hori arrotasune da, ez da? Bai.